Begirada bat kalean. Gaur hemen bildu gara guztioi eragiten digun eta aldera utzi ezin dugun gai bati heltzeko. Indarkeria matxista. Indarkeria mota hori eraskotara agertzen dena, gehiagikeria fisikotik hasi eta manipulazio emozionaleraino, giza eskubideen urraketa eta genero berdintasunerako oztopoa da. Egunero, milaka emakumek sufritzen dute isilean, tratu txarra jasotzen duten harremanetan harrapatuta. Hitz egiteko eta salatzeko beldurrez. Egoera hau onartezina da, ahotsa altxatu eta isiltasunaren konplizitatea utzi behar dugu. Indarkeria guztion arreta eta jarrera ekintzailea eskatzen duen gizarte arazoa da. Belaunaldi berriok errespetuaren, berdintasunaren eta maitasunaren testuinguruan hezibar gara. Matxismoak ez du lekurik gure gizartean eta gure erantzukizuna da modu guztietan hori aurre egitea. Gaur enpatiarako eta elkartasunerako ideia egiten dugu. Biktimei babesa, elkarrekin lan egitea da kontua. Pertsona guztiak generoa edozein dela ere beldurrik gabe bizi ahal izateko ingurune bat sortu behar du. Aprobetxatu dezagun aldarrikapen egun hau gure jarrera eta portaereiru buruz hausnatzeko ere. Laburbilduz, indarkeria matxista guztioi dagokigun arazoa da. Ezin gara besoak gurutzatuta geratu, indarkeririk gabeko mundu baten alde jarduteko, hezteko eta borrokatzeko garaia da.